Nokia C6 mugikorra erabiltzen hasi nahi duzu? Lehenik eta behin, txartela eta bateria dagokien lekuan jarri behar dituzu. Hori egin ondoren, sakatu beheko eskuineko botoia mugikorra pizteko. Hasierako animazioa agertuko zaizu mugikorra kargatzen den bitartean. Sartu PIN kodea. Hori egin ondoren, sakatu OK agertzen diren mezu guztietan, eta azkenean eguneraketak aktibatzeko mezua agertuko da. Sakatu sí. Telefonoa hasierako pantailara sartuko da.